Goiz goio deifi batzuk soilik ikusiko baditugu ere, goizean zehar. Marka hau ikusten dugun tokietan adierazi nahi dugu han gu zerbitzeko dauden pertsonak gurekin euskaraz mintzatzeko gai direla edo gure hizkuntza euskara ulertzeko gai direla eta beraz haiekin lasai hitz egin dezakegula euskaraz inolako gaizki ulerturik gabe eta egonezinik gabe. Horretarako heldu da Euskaraz // marka. Euskaldun jendeari Euskaraz lasai non egin dezakeen ezagutzera emateko. Marka hau garatuz, bideratuko ditugu Euskal Herri guzian, eta bereziki guretzat Ipar Euskal Herrian, Euskara erabiltzeko tokiak eta aukerak. Euskadiztunen estres linguistikoa gutxitu eta euskaraz egiteko eskubidea bermatzen du Euskaraz // Eta importantea da datuak bultzatzeko marka horrekin adibidez. Marka bateratu honekin uste dugu espazio hauek identifikatzea errazago izango dela. Euskal Herri osoan irudi bera emango dugulako. Guztiok egiten zaigu arrotz, baina hilerriak memoriarako espazioa izaten dira, gure artean ez ditugunak oroitzeko. Reso Ayerra, Teodoro Domínguez Macías, Juan Tomás El Coro Elejabarrieta, Toribio El Coro Galdós, Carmen Ereño Canales, Lorratzak, Memoriarenak, Denborarenak, Itsasoak marearen goraldietan ekartzen dituenak. 39 urte igaro dira Pasai Donibanen komando autonomo antikapitalisten laukide poliziak hil zituenetik. Pedro Mari Sarpelitxo, Rafael Dalas Txapas, Dionisio Izpurukurro eta Jose Mari Zurapelu balaz josi zituzten gau ilun hartan, guztira 113 balazulo. Oraindik gertatutakoa argitzeke eta aitortzeke dago, baina horretarako bidean ari dira lanean senide eta lagunak. Martxoaren 28an Pasaiako sarraskiarekin zerikusia duten poliziak identifikatzeko saioei ekin zieten, Donostiako epaitegietan. Merino eta Rosa aurkeztu ziren, naiz eta Rosak ez zituen ikusi, ez zituen bere garaiena ikusi, baina ere deituta zeon da bilek azaldu ziren. Ordu betera Joseba Merino sarrasketik bizirik irten zen lekuko bakarra irten zen epaitegitik. Esan zuen, 7 polizioitatik 3 bakarrik etorri ziela, bat hilda zegoela, beste bati ez dakit, birei bentzea papelak
zenbakiek eta nunbait arazon bat eukizebela zenbakiekin data eta aurkeztek etzebela izen, eta zazpigarrena ez dakit, ze arazo izen zan. Behitzet, 3 horietatiken, Merinok ez zuen lortu identifikatzeiken, zaila da. Inbeste urteetak gero identifikatzea. Gelditu die berriro hurrengo deialdi bat ingo bela, baita, beste 2 polizi horiek, etzien etorri horiek azaltzeko baita, eta berriro ingozako kareo bat, eta, hortiken aurrea, abokatukin ondiken ez geha zuzen ineon, egongo inela, familiak, eta, aurrea behire, ze nolako pausuk eman berritugun ikusteko. Geuk egile ezan ez gendun, espero, ez da, bestelako gauzeik zaila izango zala, bakitun. Horren arire zan pixket polizia bera dela arazoa. Hau da, poliziai eskatze zaio ikertzeko, eta poliziak behoi egizentzien itzaile ez. Orduan, polizia hori izkutatzen saiatzen nahi da. Orduan, hortiken eta 40 urteko perspektiba honekin, egia esan ez da kaula esperantza hondi, baina zirrikitoa irikita daun bitartin, beti egongo da alegin egiteko modua. 2008an egindako txosten jaso berri dute Pasaeko sarraskian tiroz hil zituzten 4 biktimen senideek. Txosten hori baina 3 urteren ondoren jaso dute. Baina gaiztua izen behar da, jakin gu 40 urtetan olako baldintzatan egon gehala, hainbeste sufritu, hainbeste desgazte eukita, karameloa hauko zapian sartu ziguten eta gero kendu. Osea, gaiztoa izen behar da hori iteko, nola jolastu duten gurekin. Eta guri ez egertau dan, 3 urtin ez emateko guri, eta ez jakitun izeteko gutxostorren horrorna, hori nahi diau gaur egun ipusket hori argitu ez, eta behaiek zan dezatela. Ze gertatu dan? Nork izkutatu du? Esango aldigute, Pasaian gure zenideak nork eraltzituen, segunez ez digute esango. Jakingo aldeu Jaurlaritzan nork erabakizun kajoi baten sartzea, ez dakigu. Eta gero gainea guz eskatzea ja, behaien partetiken, ze jarrea duten laguntzen azteko, ez? Benetan, laguntzen azteko. Oinarte eukizte hori. Nire iritzia autokritikoa da. Txostena lehenago eta bilera pertsonal batean eman behar zitzaien senitartekoi. Barkamena eskatzen diet zintzotasun osoz, Jose Maria Izura, Pedro Maria Izart, Rafael de Las eta Dionisio Izpururen familiei atzo zuzenean egin zitzaien bezala. Zure hitzetatik nola nahi ere, balio iritziak ondorio azatzen dira erabat baztertzen ditudanak. Ez zen txostena eskutatu. Eta Eusko Jaurlaritzak ez du inolaz ere, uko egin gertatutakoa argitzen laguntzeari. Kontrakoa. Egia azaleratzeko apustu sendoa egin du. HTaren obretako induzketa lanetan kark arkeologia taldeak 2 aurkikuntza egin ditu Tresponde eta Jundiz artean. Alde batetik Araban ezaguna zen erromatar biderik handienetako zati bat aurkitu du. Galtzadak Astorga eta Bordele lotzen zituen bere garaian, eta Arabatik igarotzen zen. Bide hori argitara ateratzea espero zen, baina espero ez zuten beste aurkikuntza bat egin du taldeak. Kontserbazio egoera onak eta aurkitutako konponketa elementu batzuek noiz eraiki zen eta noiz arte izan zen datatzeko aukera eman dute. Bestetik galtzada zatiarekin batera Kristo aurretik 3000 urteko herrizka bat aurkitu du. Hau da, erromatarrak iritzi baino lehenagokoa, neolito garaikoa. Herritarrek aurkikuntzak ikusteko aukera izateko asteburu honetan ate irekien jardunaldiak antolatuko dituzte, larunbatean eta igandean.
Ondoren, HTaren obrek bi aurkikuntza horiek lurperatuko dituzte. Hori dela eta EH Bilduk Arabako Batzar Nagusietan informazioa eskatu du. Oñatiko San Martin auzoan dagoen Okitaino baratze parkera hurbildu gara, izan ere hemen udalak herritarren esku utzi ditu 98 lursail bakoitzak norberak bere produktu eta barazkiak ekoiztu ditzan. Azkenean udaletik ikusten dugu udal moduan badakula balore batzuk sustatu biharra eta bultzatu biharra baita, ez? Herritarrengan eta zentzu horretan, hobe da ekimen bat apurtxo bat bilaketan dauena, pauso batzuk emutia iraunkortasunian, kontzientziazio lanak ikia baita, ez? Eta herritarrak euran ekimenez baita, elikadura osasuntsuago baterantz joateko, ez? Eta, helburu ezberdinak bilatzen dugu, eta zela ez, transversala dan beste bat baita, dala, elkargune bat izatea, edo, ez? Komunitate bat ere ekitea hemen baita. Zuin dela 8 urte, orduan hasi zen ekimen hau, eta ordutik hasi nintzen hemen. Zergatik, aurretik ere neuk eta nire ingurukoak eta beti baratza eduki izan dugu etxean, etxe inguruan. Zara oitxuta geunden hortik zerbait alikadorako, zerbait jana edo lortzea. Eta pixkat horrekin jarraitzeatik eta etxetik aliketa gertuen baratzako eskor bat edukitzeagatik. Pixka bat etxerako janari osasuntsua eta izateko. Norberak, ez, bere elikagai horraik azten dauenian, prozesu guztiz egin dauenian, gainera, hemengo arautegi arabera, modu ekologiko batian, eta bertako produktuak kontsumitze horrek norberaren ganbe kontzientzia hori pizten dauela, ez, eta orokorrian, ez baizik eta soilik baratzean, sortzen den produktuetatik, baizik eta orokorrian bertako produktuak eta garaikoak kontsumitzera bultzatzeko modu badala. Hain justu ekimen honekin hasi zirenean formakuntza jaso zuten erabiltzaileek. Geroztik ere egin dituzte beste zenbait saio. Landatzen dugu baratze, hemen inguruko baratze batean egoten dien ohiko barazkiak. Baina adibidez, udaberri hasiera honetan, oraindik ere gauzan egin gabe dagoat, orduan negutik geratzen dian azelkak dauzkat, eta orain hemendik aurrera hasiko naiz, beste gauzak landatzen, ez? Kipula orain, eta gero hortik aurrera, piperra, tomate, kalabazinak, lekak, azenorioa, erremolatxa, porruak. Bataz beste esango nuke kopuru etxe baterako, etxe arrun baterako, barazki kopuru on bat lortzen dela, bai. Bai lortzen duguna da, beste gune bat sortzia hemen, nolabait lurra berak aberatzaua izatea zentzu horretan, eta eredu jakin bati baita erantzune, ez? Elkargune bat da baita, eta aipatu dugun arautegi gixaki jarraiki baita, ez da soil baratza bat, baizik eta hemen elkarte bat sortu da, eta berak kudeatzen dago, herritarra desberdinak hartzen dago parte bertan. Baratzeak erabiltzen dugun artean elkarte bat daukagu sortuta. Elkarte hori Okitaino deitzen da hemen, eta pixka bat hor gestionatzen dugu hemengo gauzak, erramintak eta horrelako gauzak hemen sortzen dien arazoak eta zean. 74 sailekin hasi ginen, 35 metro karratu dako bakoitzak, eta ikusita arrakasta izaten ari zela, beste 14 sail sortu zian, orduan oin guztira 88 sail dauz. Ikusten duzuen moduan, hemengo bertan erabiltzen dien materialape, baintzat hartzen dira, ezin edozein material erabili, eta bertako kudeaketa ez ondago moduan elkartiak eramaten dau, erabilera edo 4 urtean behin aldatzen joaten da, sosketa bidez egiten da. Orduan herritarrak interesa dakoan oro, izena ematen dago eta gero sosketa bat egiten da. Bien bitartean aldaketak baldin bada, edo sailen bat utzi geratu baldin bada, itxaron zerrenda bat egiten da eta gero ja elkartiak berak kudeatzen dago, herritar horrenen sartu irten horraik.
idazten dugun historia, zeini erauzi gura, zaio memoria. Egia esan aurtengoa berezia izatea espero dugu eta gu ala lantzen ari gara eta mimo askoz egindako topagunea izango da azken finean 10. urte urreneko topagunea izango da aurtengoa, martxoaren 2an 10 urte bete zituen Gazte Antolakundeak eta beraz hori gogoan egin dugu topagune guzti honen prestaketa. Sukaldean plazan. Egia da eskaintza oso zabala dela. Totalean okerrez banago soilik hitzaldietan 40 bat hitzaldi eta beraz 40 gora hizlari izango ditugu Elorrion. Horretarako adibidez polizia eredua hitz egingo dugu, Euskal Herriak edo behar duen hezkuntza ereduaz ere hitz egingo dugu Nora Salbotxekin. Horretaz aparte, krisi klimatikoari eta energiaren krisiari hain pilpilean izan dugula azken hilabete honetan erantzuteko Euskal Herritik zeintzuk diren proposamenak edo zeintzuk izan daitezken bideak hitz egiteko. Ezker Anitza talde parlamentarioak egindako legez besteko proposamena gobernatzeko moduari buruz eztabaida eta behin betiko ebazpena. Talde proposatzailearen txanda, Elkarrekin Podemos Ezker Anitza taldearen ordezkaria den Gorrotxategi andereak dauka hitza ekimena aurkeztu eta defendatzeko. Gure ustez, plurinazionaltasuna eta esparro komun bat eraikitzea txanpon beraren bi aldeak dira. Eta estatu batean identitate desberdinak elkarrekin bizitzaren ondorioz sortzen diren tentsioak demokratikoki kudeatu behar direla uste dugu. Eta horretarako erabakitzeko eskubidea ordenamendu juridikoaren barruan integratzea beharrezkoa izango litzateke. Bezala, nazio bat gara, erabakitzeko eskubidea daukagu, printzipio demokratikoaren baitan eta eskubide historikoek baliatzen duten lege ainguraketan oinarrituta. Egia esan da, geroz eta gogo gutxiago daukat, baina beti izan dut oso menpe bozkatzea, eta 18 urte bete nituenetik beti bozkatu izan dut, eta aurten ere bozkatuko dut. Bai, segurazki korreoz bozkatuko dut, eta bueno, uste dut denok egin beharreko zerbait dela. Azkenean, bai, agian itxura eman dezake gure botoak ez dula asko erabilera honikan, baina, bueno, pentsatzen dut garrantzitsua dela bakoitzak bere botoa ematea. Uste dut ezetz. Ez nahi fidatzen inortaz, ze denak dira gezurti hutsak, eta nik ez dut bozkatuko ez. Ez ari guztetan. Azkenean egingo dutena nahi dutena, beti bezala, eta horrezegatik geratuko naiz etxean, hobeto. Nire ustez, Bai, bozkatuko duz garrantzitsua iruditzen zaidalako. Azkenean, Euskal Herrian dugun gaur egun kontzertu ekonomikoarekin eta nik uste dut garrantzitsua dela gaur egun bozkatzea eta jendeak nahi duen apur bat sentiaraztea. Pentsio erreformak ez dira herritarren gustukoak. Gobernuek baina albo batera begiratzen jarraitzen dute eta erreformak onartzeko bidean dira. Iparraldean Parisko gobernuak pentsio erreforma onartu zuen bozketarik gabe, baina oposizioak 5 helegitea aurkeztu zituen, eta Frantziako Konstituzio Kontseiluak apirilaren 14an hartuko du errekurtsoren gaineko erabakia. Emmanuel Macron presidentea Frantziako Kontseilu Konstituzionalaren zain dago erreforma sinatzeko. Eta ebazpenaren esperoan dagoela erabili du Frantziako gobernuak sindikatuen bitartekaritza proposamena atzera botatzeko. Sindikatuekin negoziatzeko prest azaldu da gobernua, baina ez erretiro adina, 72 urtetik 74 urtera atzeratzeari buruz. Sindikatuek ezezko borobila eman diote momentuz eta apirilaren 6an berriro greba eguna izango dute Frantzian eta Ipar Euskal Herrian.
Eta hegoaldean bestalde, Madrilgo Ministroen Kontseiluak pentsioen erreforma onartu ondoren bozkatu eta onartu dute pentsio sistema publikoa reformatzen duen lege dekretua Kongresuko osoko bilkuran. Espainiako gobernuak nahikoa babes lortu ditu balio eskotzeko, PPek eta Voxek bozkatzea erabakitzen dutena alde batera utzita. Sánchezen promesa da dekretua lege proiektu gisa izapidetzea, aldaketak zuzenketa bidez egiteko aukera emateko. EAJak adibidez alde bozkatu du gobernuak kooperatibisten egoera aztertuko duen konpromisua hartu baitu. Eta EH Bildurekin konpromisoa hartu du alarguntza pentsioak pizkanaka igotzeko, 4 urteko epean kotizaziopekoekin parekatu arte. Bai langileek eta baielak oso positibotzat jotzen ditugu akordioaren edukia. Grebalarien gutxi gorabeko media igoera 26%tik gorakoa izango da. Eta gutxien kobratzen dituzten langileak 33,7%ko igoera edukiko dute. Ez dut inoiz ukatuko zer den. State Fest egun osoko festa izango da, egun osoko eta gainea mundu guztiarentzat. Hemendikat asko izugarri gustatzen zaigu eta haien omenez egingo dugun festa izango da. Kalitatea bermatuta dago, pantailara begiratzen baino ez dago, danontzako dago eskaintza, elkargunea da, musikariekin, lagunekin, musika azkenean batzen gaitun elkargune bat ere badalako. Nahi duna erakutsi gure emanalditan aniztasuna, ez bakarrik pertsonan aniztasuna, baina derra gestenan da aniztasuna. Jaialdiarekin oso pozik gaude, milaka eta milaka pertsona izango diraan. Baina bai uste dut jaialdi herriko bat dela, jaialdi bat non milaka pertsona egon beharra diren, jaialdiak berak zentzua izateko, ez? Zu dela proiektu bat, bere garaian eragin handia izan zuena, baina gaur egun hobe ulertu dena, nire iritziz, ez? Klaseko izatearen konplejuri bat erez, erdara traketxetan mintzatzearen aerez. Egunaz bada maitu, borrokak naliteke, inork ez gaitu itxoiden, inongoen mugantete, bideaz badaz matu, ez badakigu zein den, az gaitezen ibiltzen, urindarrak eskaintzen. Borrokaren bidean bakea da, borrokaren xedea. Eskerrik asko! Guretzat super importantea da jende gaztea eta txikiak eta guztiak
partitura freskak, aurkitzea. Ze haientzako importantea da baita, ez? Gauza politak, baina beren garaiko. Eta gura bere bidean osatu zuten abesti horiek guztiak orain entzun, abestu eta jotzeko aukera eskaintzen du partitura sorta honek. Goizetan Zu arte kolektiboa komunitatean oinarritutako ekimena da. Azoken bidez artisau lanari ikusgarritasuna ematea du helburu nagusi. 2022an lehenengo urratsak eman zituen, Judimendiko Zumendi espazio autogestionatuaren babespean. Gaur egun 50 sortzaile biltzen ditu kolektiboak. Urte honetan egindako ibilbidea eta lana balioan jartzeko azoka antolatu dute eta zenbait artisau hurbildu dira Zumendi espaziora. Zuarte artisau kolektiboa da eta jaio zen duela urte bat, lehen antolatzen zituzten Zumendikoek, Zumendi leku hori da, leku autogestionatua, eta lehen antolatzen zituzten hauek, eta gugen eraman ja denbora luzea azoketan parte hartzen, eman ziguten gu arduratzeko aukera, eta esan genien baietz, eta horrela hasi ginen. El objetivo nació como dar visibilidad a las artesanas de Vitoria, pero hemos tejido una red tan bonita y nos lo hemos currado tanto y hemos llegado a un montón de gente que desde Andalucía han querido venir a participar con nosotras y pues bueno, hemos creado un espacio muy seguro para dar visibilidad tanto a las artesanas como artistas, cocineras, de todo y pues bueno, el objetivo es seguir tejiendo sinergias. Asmoa da hilabetean behin egitea azokak, baina egia da azoka bat prestatzea daukan lanarengatik, atzetik dagoen lanarengatik, eta gutako gehienak ez gara bakarrik artisautzaz bizi, lana saligatu daukagu atzetikan, eta orduan batzutan daukagun aukeraren arabera, ezinezko egiten zaigu hilabetean behin egitea, baina beti mantentzea ditugu neguko azoka, eta Judimendiko jaietako azoka ere hori kanpoan egiten negula, eta artisau gehiago torrelzteko aukera ematen du, eta hori, asmoa da hilabetean behin egin alizatea azoka. Ez dagoela denon eskuetan, gizartearen arazoa den, ardura komun den honetan. Egia da, gaurko azokan antolatzaileei eman diogula aukera, elkar babesteko, elkar zaintzeko, eta den momentuak elkarrekin pasatzeko, ez gaurko eguna bezala. Baina normalean saiatzen gira, disziplina ezberdinetako jendea bilatzen, eta hori, aukera ematen diogu askotan ere berria dan jendeari, hasi berrientzako, ze gutako asko hola hasi ginen, gure lehenengo azoka hemen izan zen Zumendi espazioan, eta horrelaxe baita ere ematen diogu jende berriarentzako oso aukera polita da, ze gure baldintzak dira oso xumeak edo, eta eskatzen dugun gutxi hori da kartelak inprimatzeko edo flyerra banatzeko. Eta orduan aukera ematen diogu hasi berriei gurekin hasteko eta gero ja beraien proiektu eta bideak eraikitzeko. Alde batetik, Zumendiren partez harrera izan da izugarria,
Ze azkenean, beraiek hartzen zuten kargu hori azokak egitearena eta orduan gu eskaini ginenan hartu zuten begi honez eta super eskertuak. Gero artisauen aldetik ere oso ondo, ze sortu dugu espazio bat oso segurua eta multidisciplinarra, orduan aukera ematen zaie jende ezberdin askori etortzeko. Eta azkeneko azokan adibidez eduki genitun 60 eskaera, orduan hori baloratzeko da eta gauza asko esan nahi ditu, naiz eta gero guk alde txar hori egin behar izanez, jende askori ez esan behar izan girelako. Eta azkenik publikoaren aldetik ere oso ondo, ze jende asko etortzen den jendea gero ere errepikatu egiten du, eta ikusten dugu asko baloratzen dutela artisautza eta gure produktuak balioan jartzen dituztela. Eta egia esan bastante babestuak sentitzen gara. Azkenean, badanok esan duguna labur biltzeko, gonbidatzen zaituztegula danoi gure sare sozialetara diegoteko, eta bertan argitaratzen ditugu ze azoka egingo ditugun edo ze ekimen, beraz, azoka ikustera etorri nahi dutenentzat edo parte hartu nahi dutenentzat, zabalik dituztela ateak jakinarazi nahi dugu, eta gure interesa dela espazio hau eta azoka hauek ahalik eta anitzenak izatea, eta gonbidatzen zaituztegula zu arte ezagutzera. Zestapunta sustatzen jarraitzeko asmoarekin, Arau Euskarasek, Arabako Pilota Elkartearekin eta Gasteizko Jaialai Klubarekin batera, aurten Gernikan eta Durangon jokatu diren neguko txapelketen desafioa antolatu du martxoaren 31erako Olabe Pilotalekuan. Euskara, euskal kultura eta euskal kirola bultzatzea, sustatu eta plazaratzeko asmoari eusten dio Arau Euskarasek.